Eguerdion Euskal Herria eta ongi etorriak berriro ere txorienera. Bai, bueltan gara oporretatik, eta gu eta ni ez bakarri no, baina ez dakin nun sartuan emakume hau. Zigor, astiar gauzta. Patri, kanpoan inbar genuela aurkezpena, txorien erakutsi behar geniola jenteari. Zelako memorixa baina. Eta bat, bilera eta lan eukit dut. Zelan da? Ondo, pila karrauta zu ere? Niri hau da Luzia izan da ze faltan botado txorien, Baina, hemen gauz. Bai, eta berrikuntzekin, ez da, Patri? Baina, guazen aurrera zerbait. Astelenetan jarraitzegu astelen gozoekin. Asteazkenetan errezeta tradizionalak eta berrikuntzak barikutan. Bai, barikutan famatuei hartu eta bideo bat eskatu ditu eta beraien gutiziak guk hemen zuentzako prestatuko ditugu. Bai, eta prestatziaz gauzenez. Programa daukau prestatzeko? Bueno, bai, baina, bueno. Juanen niko gara. Ale, oinarte. Inka. Bueno, beraz, osagaia pres eta guk, ez dago, ajeri, hori, baduko zu eukitio zu, ze jendia gorra porrak amaituta gero lanera berriro eta estresa eta... Hemen lanitia gozada badazio. Hombre, gozada bat eta gozoa zizkero geixau, ez? Bai, aurten mantentzen dugu, astelen gozoak, beraz, geratu gurekin, ze horrekin hasiko gara, dutza apur batekin denboraldisa hastia egisa da, ondo dagoela, Bai. Edezanekin, nik demoraldisa astea bereiek ere gogotzu zeuden, ze bai, ikusi gaituzte udan zer telebistan, baina, bueno, errepika benen bat, eta ez, gu oporretan izan gara, eta oin bueltan, bueno, astelen gozoak. Eta nik, bueno, gaur ingo txokolate bizkotxo bat, berez. Deitu diot, ospakizun bizkotxoa, erolan, bueno, beste urte bat hemen gaudenez, eta ni banaiz teoria daukana, ospatu, egunero ospatu behar da. Ondo gaudela, egunero ospatu behar da, baina, bueno, kukiko duna olako bizkotxo bat, eta ero marmelada gorri bat jarriko dio gainean, eta izena, ospakizun bizkotxoa, hemen gaudelako bueltan. Hau, azteko, berorrek? Nik ongi ditut, gaiedatxo batzuk ez dieolan ospakizunekuak, baina, bueno, jango ditugula zai asko, eta misuakin eta kakauesakin izango die, beraz, eksotikoak, apur bat nire oporrak izan dien bezala. Bueno, opor kontuak gero izango ditugu, itzen egin dugu, nun egon garen eta, baina aurrena azaldezagun lehen errezeta nola doan. Arrautzak orringoak eta zuringoak banatu, eta zuringoak arrotzen hasiko gara. Erdi arrotuta duenean, azukreko jarrakada bat bota, eta ondo arrotu ondoren, gorde. Bestatetik, gurina pomada edan arrotuko dugu, gero nik glasa azukrea eta 3 arrautzak orringoak gehitu, eta arrotzen jarraituko du. Arbendol irina eta irina baetu, eta honi gehituko dugu, gero txokolate urtuak gehitu, eta zuringoekin batu ondoren, labeko erretilu batean sartu, eta 180 gradutara 20 minutuz erre. Bien bitartean, marmelada egingo du, horretarako limoizukua, pektina eta ahabiak irekin aldi bat emango diogu, hoiei, oskaioan 12 ordu eman ondoren, gainerako osaiekin nahasi eta 10 minutuz irakin ondoren, osten utzi. Zerbitzatu gure bizkotxoa marmeladarekin eta esne gainarekin apainduta. Orduan, bueno, esan. Listo, esan gona, listo, bai, listo, hoxeka, listo, eta gu hemen, eta zuekor, az gaitezen, kozinatzen. Lehenengo ingo duena, betu, txokolatea daukat, txokolatea bizkotxo bat izango da, Maria bainoan, urtzen utziko dut. Eta bestaldetik, hemen banatuko dituguna, gorringoak eta zuringoak. Eta nik hemen beti izango da, lehenengo hasiko gara, zuringoak arrotzen, eta holan, katxarro bat zikintzeko bakarri. Bestela izango zen, batean zuringoak eta bestean gorringoak beste gainerako saiekin. Katxarro berdina erabiltzeko zuringoak eta aurrena egin behar dena, ze zuringoak arrotzeko ondo garbi egon behar da goporra edo den alakoa. Ze bestela zikintzen bada, ingo benun aurrena besteak eta hor zuringoak alegin du arrotzen, ez genituzke arrotuko. Orduan, zuringoak jarriko ditut hemen goporrean, gero gordeko ditut, eta gopor berdin hontan, gorringoak, azukrarekin, gurinarekin eta bestekin arratuko ditut. Hori esan da. Biteli, nun egon zara oporretan? Jendea gogotzu da, jakiteko nun izan zara? Bai, ziure, jendea hor egonda galdezka, baina, bueno, nik nahi nagoen esklusiba txorienen botatzea. Eta Malasian izan da ze aurten? Hori dago, Donibane garazitik eskerretara eskumatara. Eskerretara apurtxo bat joan da, kilometro gutxi batzu. Bai. Hortik jarraituta, zuzen. Eta hori izan ginen, bindala
10 urte, Bai, eta berriz buelta gara. eta zemuz, buelta... Osa, ondo behar da bueltatzeko toki batean, nien ez da? Hori da, azkenean nahi gauen apurtxo bat erlaxatzia, ondartza, kultura, natura, eta danak ustartze ditun herrialde bada da, ekarri ditut errezetak bebai hanguak, Iepa. behintzat bat. Beraz, bueno, eingotzu egeixau berba, erresta hori lantzen dugunean, Oso, eta zen nuen egon zara? Ez jate etxera holan postalak eta heldu? Ez oztasun, emon elbidea bidalikotzu postal bat, han egonaz itxoiten da. Baina nola ez da heldu. Ez da heldu? Betxo, bialdu nizun, eta ez dakit, oitxasuan galduko zan ero, baina Sardinian izan gara, eta jarri nizkion 10 euro gainera, zigilutan, bada espada, iristeko. Urti da gura, handik iristeko, eta oso. Urrengoan mutil WhatsApp bat bidali, hori beti heltzen da, eta ez dotzazu ora 10 euro jarri behar. Ja, eta iritsiko da WhatsApp bat, onaino, handik. Bai. Altzen dira? Patri, zelan oporrak, ondo, txorienerako prest. Bakizu ezen dan, txorieneko lema. Poliki, baina etendadirik gabe. Lehen txoriene, azizan, 2013ko apirilak 22an, xuban intxaustikin, eta horrezkero, hemengo kristalesko abitik pasadi aurpegi pila bat, bai gonbidatu bezala, bai aurkezle bezala, eta bai lantalde gisa. Beraz, bueno, gugare, labeso morrua bezala, zigor, zutani, ja bukarera joeltzen dienak. Zeba? Labeso morrua bezaten dabe. Baina ona ero txarrera da hori? Txarrera, bueno, labeso morrua bakitzen zezaten dabe. Bai. Gerra nuklear bat edo egoten bada, horre bixirik egongo diela. Bueno, vale. Bagu olakua gara. Vale. Eta gero, alesek esaten daben bezala, onenak beti joaten die, beraz, zuk eta bikxok ez dauka Nire barrizkurik. teoria da, Patri, ez. Eskoa zelako, hemen 10 urte iraun baitut, 11garrena oso ona naizelako. Eta garelako. Bai. Gu, lantaldea orokorrean Eta batez oso ere, ona. humila. Bueno, baina Patri, noberak espadu sinisten zerbait, hori benetan, hemen, ona, bai, izan behar da, bestekiko eta hori, baina norbera maitatzea oso garrantzitsua da, eta hori bai, inorik alderikin gabe. Hori da, Bueno, beti. hemen, arrotzena, ja erdi arrotuta honean, azukre koiaraka bat, eta hone beste gorputzaldi bat emango dio, eta gero gordingo dugu, eta hasiko gara hemen bertan, gurina pomada eran, arrotzen, eta gero arrautzak, azukre hautza, eta baetu bingo ditut, arbendol irina eta irine normala. Hau izango da bizkotxo xamur bat. Beti bizkotxoa sartzen duenean labean trukoa zein da jakiteko inda dauela, Patri? Labana sartu, garbi ateratzean, ondo dago. Hemen zikina atara bat da pixka. Vale. Zikina. Nahi duzuna da umela apurtxo Kulan batera ez horren beste, ez da izango jariokorrekoa. Browniana edo. Bai, hori da, zikina. Izan da jateko atsegina eta ez du behar kafesneri. Oso ondo. Bueno, hemen bizkotxoak zenbat egin ditugu, ze azkenean, egin ditugu bizkotxoak normalak, ezeak, gozoak, txokolatezkoak, normalak. Azkenean, zuek pentsau, batez besteko denboraldi bakoitzeko itxe ditugula, 180, 200 errezeta artean, beraz... Ez, parkatu, 180, 200 saio, biderbi. Egia da. Biderbi. Egia da, 400 errezeta urtian, beraz, badie batzuk, eta gero beti egoten gara gainera behitzen ez saiatzen gara, ez errepikatzia, gauza berrixak eta ekartzia, baina alatabe, horaxe gabiz. Eta denboraldixa guria iraian hasten da normalian, jendean dako urtia, urtarian hasten da, eta 31an, matza jate dituzte, gure matzak atzo izan ziren, matzan ordez igual txerri tomateak, edo beste hola nudako gauza bat hartuko ginen, baina gaur hasten da guretako ikasturtea. Eta zeientzako hasten da bai iraian, ikaslientzako eta irakaslientzako. Beti esaten da joselako, oporona daukien irakasliek. Txorienen ezin gara kexatu. Bueno, baina uste guzti, egin dugu lan. Irakasliek bai itxen da belanda, ikasliek gane egiten da ikasten. Nik hemendik esatea eta irakasleen alde, etxean inguratuten hau bereietaz, eta jendea, ondo bizi da, ostra, balioin behar da, eta lana baz, esate, bai, ara junda, lau klase eman da, bai zera, ez da, hain erresa ez da. Gainera nik uste dut bokazioa bai aukibidala, eta igertzen da, zeinek nahi dauen benetan, irakasle izan, eta ze pasio ziten dauen, hori, nik uste dut hori ikusten dela pertsona baten.
Horan, horrei buruz itxen duzunean berba. Ba, oporrak, apurtxo bat, motzagoak dauzkie, urria da euren oporraldia, arraunlari xena. Azkenean, arraunaleixek, azten daue euren sasoia azaroan, eta iraiera arte irauten daue. Txorienetik, pasadie gonbidatu bezala batzuk. Bai. Eta bateon bate gainera aitortu dau, oporraldi hori, naiz eta motza izan, 12 kilo irabazi ditxula pixuan. Ilabetian, nik bat baino gehiago esautu dut. Batez ere patroiak, ze gixajoak egoten di urte guztia zaintzen. Ba, askotan estropada baino lehenao, goizian nahita, txubaskeroakin, bizikleta estatikoan izerdia kentzen duzuna, ura da. Baina, kilo bat kendu aldozo. Eta, karo, kilo bat gutxeo mugitzea, hor nabaritzen da, Fijaunez gauza baten zigor. Zukitxe dozunian berba, ez da usaratarik, eta nik berba itxeoten nian, traka. Bai, ezken, a ber, jarraitu aldut, Kontua da, orduan, zu, denbora guztian, berbaite zaunen, ezikueneko bizkotxorik, egingo? Broma da. Hemen, ezingo benuke, Bueno, 3 arrantza gorringoak, eta gurina pomada eran. Hemen, nahaziko itxugu, urrengoa zein izango da, glas azukria. Hau ere barrura, azukre normalakin nahi duzue, hau ere erabila duzu, Inongo arazoik gabe. Eta barrurena, hola nahaziko dut, eta gero hasiko naiz, zahat atatzen, zu hitzeiten ez da zen. Oso ondo. Artzaintzan, denbora lixa, izeten dabe bai, uda partia eure laukie oporrak apurtxo bat luziagoa, ze izaten da maiatzetik urri azaro parteraino, neguan normalian ardixak etxera ekartzen die, eta gero udan, askatzen di hor larretan. Eta udan eurak opora hundixe daukie, azkenean bakitzu, han goian gertatzen da... Oporrak, hartzai bateak entzute, mazaitu bateak. Hartzaiak ez, ardixak. Ardixak, bueno. Ardixak oporretan, larretan, da beste ardixekin sozializatzen, eta tentazioen larrea da gertatzen da nontan. Horrek sekretuak ardixenak, ez ditugu kontauko. Gero, bakitzu, beste denboraldi bat, ontxe gurekin batera azten dana da, eta zuk jakingo zu, bildumana. Nik pentsatzen hori zaharkituta zala edo lehen, egia da igual ontxe kromuak eta ontxe bildumak azten dila irailean, ez? Baina nik lehen geixau bentsat itxen ziren, ez? Lehen kioskuetan eta kromuak baina gero itxen ziren kolekzioak, munduko taksiak, horren eraitak itxen zauen. Munduko taksiak, gero batek barbiren soinekoak, beste batek, ez dakit, pila bat gauza. Patri, niko ere uste nuen, desagertu zela jautzinu dituenean erabiltzen. Gero, semeak izan dituenen seme alabak bueltatzen dira kromoena, eta baina kontua da, gure etxean futbola da ez dakigu ezer. Baina, karo, lagunek, kromoak eroste dituzte futbolekoak, eta venga, futboleko kromoak. Gero, superzinak, gero, ez da izan. Eta erosten dituzte, eta da, bata bestean atzian, naiz eta horri kasuik ezein urte guztian zehar. Baina, kromoak dana, bilduma guztia dauzkate. Niri gauza batek ematu ez da pena. Zelen, bildumak itxen genitxunian, ni akordaten az bilduma batena gainera, tazoena, tazuak bakitzu horrek borobilako lan, tazuak, eta hori nila nagusien ditzen. Eta Los Simpsonen kromoak, horrek bixak initxun nik, eta, claro, patixo ordutan da, joaten ziren, batekin aldatzera, gero, asteburutan parkera gurasuk, da, holan ibiltzen ziren aldatzen. Gaur egun, nik bakit, zeneko oinatuak itxen dago futbolan olan kromuena. Eta ontxe, internetetik, txinatik eskatzea dituzte hor, kioskuetan saltzen dien horrek kutsa hundixak kromoz beteta. Eta ja, ez da lehen gauzia esan, astero bat erostia, gutxinaka itxia, kolekzioak aldatzea. Eta gaur egun, jendeak itxe itxuna da, horrek hundixak erosi. Eta... Bueno, baina gaur egun zer dauen. Lehen tokatzen zitzaizkizun, tokatzen zien kromoak. Zeudenak zeuden, eta listo. Gaur egun aukera daukazu, gehiago ordainduta, kromo bipap daude. Daude batzuk non, badakizu, 10 euro, pakete bat normalean euro bada. Badaude bestatzuk 5 eurokoak, bestatzuk 10 eurokoak, eta ez da 15-koak. Eta ez pentsa 15-koan, pilo bat kromatatzen dira, baizik eta kromo onenak. Hor daude, urrezko baloia, urrezko atezaino berena, eta horietan badakizu tiro aseguratzen duzu, bestetan agian tokatzen zaizu honen bat. Berez bilduma osua nahi badozuen, horrek erosi bitxuzu bai ala bai? Onak lortzeko bai, bestelak aldatu inbertzu. Bueno, nik baetu indut hemen irina eta arbendol irina, almendra irina.
Hemen erdi arrotuta dauzkat dagoeneko gorringoak, gero ingo duena nasi txokolatearekin, urtu zaidala hemen, txokolatea urtuta. Orduan, txokolatea botako dugu, gero bi irinak, hau nasi eta gero zuringoak. Baina erretilloa daukat normala, metaleskoa, ez? Orduan zingo dio gurinarekin. Igurtzi eta gero hartu eta irina botako dio, geruzatxo bat, eta holan ja ez zaigu itxatziko. Eta prest izango dugu, laberatzeko. Labea, hor daukat, 180 behar dugu, orduan, truko bat, 200 gerra duta jarri horien hasieran, gero atea irekitzen danez, ostu iten nadako, baina, 180an jarri, eta esanakoa, 20 minutu, labera jungo dau, eta han, eze dagoenean, holan, goxo-goxo, eta ingo. Oso ondo, bikain, eta azkenengo denboraldia, honek bi hasiera ditu, bukaerak ez dauzkau baina argi, da gimnasioarena. Gimnasioa da kirola. Kirolako orokorrean, hori da. Bai, kirola itxian, bakitzu, intentzioa dala urte osoan eitxia, baina egia da, badauzela bi denboraldi izan, hasiera haundixak, bata da, urtarrien, holan jendeak ez den dago, bitxu urtia azteko, nik honek, erronkak edo jendea jartze itxunak, horreitako bat gimnasioa joatea da, urtarrien pia jendeat apuntaten da, eta besta, iraian bebai, Nik 3 sartuko nituzke pat. 3? Apirila, maiatza... Ze urtarrian azten direnak irauten dute hilabete. Bueno, batzuk ez. Bai, batzuk ez, baina bezatzu bai. Baina besta ja uda gerturatzen ari danean, apirila, maiatza bapatean barriro, jendeak korrik, apian. Eguraldiak ere laguntzen du. Egia da, laguntzen duela eguraldiak, baina hor, batez ere korrika eta holan, jende pila bat igotzen da, eta udari begira, korputz lirainak, ez da, zeregatik, baina hor ere bai. Eta gero, irailean, udako gehiagikeriak, ze udan editu iten zara, eta gero irailean berriro gehiagikeriak. Eta ben txorinetik guk bultatzen dutzu egu bentsat, kirola gustatzen bagatzue, urte osora praktikatzera, ze azkenean, ez da kasentzurik, ez, gehiagikoak kentzera. Edo entrenatzea bakarrik, ez dakit, argaltzeko da, indartxu izateko, bizitza bat izateko funtzionala eta praktikoa, beraz, urte osoan egin, eta listo, batzutan gehiago, beste batzutan gutxiago, baina, hortan, balen, ontxezuk aipatu duzu, bizkotxo hau erabiliko zula molde bezala, metalesko normala, baina, ontxe egia da, dauzkagula, sukaldatzeko gauza, kozinatzeko gauza, berezixak edo zehatzauak, dauzkau pixuak, dauzkau labak, non mantentzen da bien bero berdina, momentu osuen, dauzkau holan molde onak eta honek elektrikuak primeran funtzionatzen dauenak, baina... Garai batean imaginatu, Patri, egurrezko labe batean. Claro, temperatura hartuko zioten puntua, suposatzen du? Imaginatu da, gaur egun moruan, jendeak aukiko zauela da, nik nire laba ezagutzen dut, eta orduan zu jakingo zinun azkar hartzen dauen, motela dan, edo lan. Baina, argi dau, lehen bizkotxo bat sartzen zinunian, arriskua ondixagoa zauela, txarto atarateko. Batzutan, gutxi egositxa, holan ez, erditxik likido, beste batzutan asko altzatzen zana, eta gero segitxuan jeizten zana. Orduan, ez da garai hartan, asmatu ziela, honek, bakitzu bizkotxo moldiek aukitzen dauela, donutzan antzerakoa dienak, horrek. Zuluanak. Hau da, donutz erraldoia, ze azkenean honek itxen dagoena da, leku da erreko zin hau da, erditxik. Ez dakit hortako armatuko zan, Teoriak hori izaten dau, nik ez dakit esaten egisa edo, gezurra da. Baina, teoria politia da, egisa holan entzun da holan politia da, eta zentzua baduka, Bai. Ero, holako guk egin izan ditugunean holako tartan bat, gero erdian frutak gero jartzen dizkiozu, esne gaina jartzen diozu, apaintzeko tegia da oso elegante geratzen den zerbait bada, ez? Bai. Bueno, Bitali, nik ja, salatak gehiaguna ataratzen, kenduko izko adaskak, orain ja itzein alduzu, eta ingo diguna da esan dakoa. Hemen, oin, naziko digu bi irinak, inu altzagarririk ez dio gehituko ni, eta gero, hemen arrotuta dauzkagun, zuringoak hauek emango diotela, aizea gure gaurko bizkotxo honi. Ados. Guaz, irinekin, eta... Perfecto. Gaur egun, esan dako ez, bakoitzak badaki bere laba zelakoa dan, zelan erabili, niri kostau jaten hasieran txorinera etorti da, karo, nik hemengo labia enagoen ezagutzen. Gero, bigarren kasturtian, nire bigarren denboraldian, laba marka aldatu egin zan. Eta orduan berriro ere zer ikasi biga, zuk lehen esan duzun bezala, trukua bada, lehen hau berotu behar badozu labia, 20 gradu gehiago jartia, ze azkenean atia zabaltze dozun bakoitzean, hor temperatura bai geisten da. Eta nik beste truko bat gehitzen dut, eta da labia erabiltzen bozu behin,
Gero, hor geratzen dan berua bai, gero, aprobetxau zeike geixau. Orduan sartu zeike adibidez, erretilutxo bat, ja, labia itzalita dagoela, baldozu sartu erretilutxo bat, tomate txerri apurtxo batzukin, olixo txorrota bat, eta belar batzuk. Azkenean, bero horrekin, eiken die, eta hola ditxuz utzi, 2 edo 3 ordu da, horan deshidratatzen die, karamelizatzen die apurtxo bat, berez da, labeko berua aprobetxauz. Bizkotxo bat itzen duzu, baina, beste zeo zebe. Bizkotxoan, jatorria latinez, 2 aldiz errea ero nahi duzan, eta zan, garai batean, jan erraza izateko, gero, osasuntxogo, edo zan, bidei luzeetarako. Gehiago irauteko, azkenean. Gehiago irauteko ingo zuten alparga eta lehor bat, hau da, sartuko zuten berriro, eta ingo zuten, elfue jaten duten hori, ogi, leba, ogi hori, lehorra irauten duela 5 aste, jaterik ez da hon. Bueno, Euskal Baleontzietan, beti erosketen artean zeuden bizkotxoak, erabatu zen bizkotxoa, eta zan nolako gaieta lehor bat, irauten zituela bidai luze hauek, baina, mintzat, energia ematen zietela. Jateko ezan horren atzegina, baina, nutrizionalki ondo zegoen, eta ez zeukan inungo lan arazoik emango. Hori da, eta bizkotxoak, egin ditugu askotarikuak, baina egia da, badauzela klasiko batzuk, ez? Lehen izango zen jogurtana, bakitzue, jogurtan potua holan erreferentzia moduan hartuta, 1, 2, 3. Bat olixuana, 2 azukriana, da 3 irinana. Holan jogur batekin, nik uste hori ikastolanta dana danok egin jogula. Bai. Gero, badago bat, genoar bizkotxoa dala, eta simplea dala, 3 osagai ditu, ez daukako hiperik, eta hontan egin bidana da, arrautzak, zuringoak ondo arrotu, gero arrotza ediko lan ez da bier dana arrotzia. Eta gero dau, jokonda bizkotxoa, itzen dala arbendolakin, eta honek izaten die, estutxu hauak edo mehe hauak dienak, beste tarta batzuk itxeko erabiltzen dienak, adibidez, opera tarta. Bai, horre die, fina da, erretiloaren lauki guzti hartu, eta ero geruzaka montatuko genuke, geruza ezberdinak hartuz, bizkotxo hiekin, ez? Eta ero, geruzen artean sartu, nahi duzuena. Bueno, kontari, hemen, egin da gure nazketa, eta esan dago, laberadoa 180 gradu, 20 minutu. Ez bat gehiago, ez gutxiago. Egusten mazue pixa, lasai, holanda, eta gaina itzakia daukazue. Telebistako esan du, hau joan berdala holan gordina, gutxi inda, ez, telebistako esan du, horrela. Hori da. Eta, ospakizun bizkotxo bat daukau gaur, txokolatezkoa, eta egia da gozoak asko erabiltzen diela ospatzeko, eta gauzat desberdinak ospatzeko, ez? Lehen, txorienen hasiera, ez dakin horren urtebetetzia, baina ontsa gitxara kuadrilletan ospakizun berezixek eta dauzela, 10 dagolan potoluak betetza dituzunean. Nik 30 urte beten itxunean, lagunekin Kadizera joan ginen, konilera, holan astetxo bat juergan, dotore, bikotia eta lagunak Mexikora, beraz, nibelak eta nibelak beti egon di, Ez, baina error de konzepto. Bai. Gure kuadrian hortaz itzin, genuen, 50 urte genituen, eta uda bukaeran horri bilizien esaten. Ibizara jungo gara, Punta Canara jungo gara, Mexikora jungo gara, ez, 3, 4, 5, 15 gara kuadria. 17 gara, baina bat estatu batuetan bizira, eta beste Alemania, oiek ez dietorreko. Baina, bestela, ez, gehiago, beste bi, faltazik, barratu. 17. Baina, ez dire etorriko, 40 urte bete genituenean behar, ez da, Munitxera juntzien, eta juntzien, 4. Eta oinkoan lortu dut, hartu eta 15 jutea lortu dut. Etxalar, hemen, Euskal Herrian bertan, ez da urruti joan behar, kontua zer da, elkarrekin egon, bazkaldu jan, parrandan bat bota, eta guk agroturismo bat hartu du, eta sukaldaria bagen neukanez, arixe kozinatu digu, eta fenomeno onginen. Izan zara sukaldari. Hombre, noski. Bueno, ez, egun batean, betxo, esan du gainera emendik aurrera, hau, amarkada beharrean, ninbar dugu urtetik urtera. Hombre, etxalarrera joaten bazara, urtero itxeko aukeria baukatzu. Baina hori da, horregatik. Urtero ingo dugulako zerbait, eta asmoa da denok batzea. Baina amarkadak betetzea baukatzu, berezixa, urtero itxen bozu gero ja, 60 urte betetzu zunean, zehose, berezixa. Bale, orduan, getxora jungo, urte hortan, hartu eta urrutiago jungo. Hartu eta aldatu. Baina, bai inaldala urrutiago. Eta ingo duguna da, hori bai. Orokorrean, niko sinatzen du betiko adriakoi, baina menu bat, larun bateko eguerdiko menua, norbaiten kontu. Aurten Peña López izan da, babarruena prestatu zituen,
Eta gero gauian etxalarren eskara oso baitatuak tabernetan. Osa, 15 pertsona babarrun jana, da oso ondo. Oso ondo, izarak dantzan ibilizianan, baina, bueno, oso ondo pasatu. Bueno, Patri, ezer baino lehen, marmelada bat ingo du, fruitu gorri marmelada bat. Hemen dauzkat, ikusten duzu moduan, masusta eta abi hauek ez dira hemen Euskal Herrikoak, hauek, bueno, gure txekoa behintzatez, aztegikoak dira, hauek basoan ez ditut jaso. Eta ingo du, eta pektina erabile behar du. Pektina da, txorienen aurreneko aldia erabiltzen duguna, pektina ataratzen da sagar, gero irasagar eta zitrikoen azaletik. Eta hau da, horako gelidifikantia, gelidifikatu egiten du dena, eta naturala da, ez? Hauekin marmeladatin genuke, eukiko genuke azukrearekin denpora pile bat, eta ingo genuke, bueno, gorputza hartuko luke gehien bat azukre asko dagoelako. Pektina botatzen badio, honek gelatina puntu emango dio, eta marmelada askotan erabiltzen da pektina azukre gutxiago erabiltzeko. Honek gorputza ematen dio, eta bestela, bueno, honi botalko benioke sagarra sala, baina sagarra salak zapore emango lioke, baina pektina saltzen dute, 5 gramorekin ematen du pila baterako, orduan, abiak, pektina eta limoi zukua hau hartu eta egin behar da irekinaldi bat eta eroskaiura 12 ordu. Noski, nik ekarri zu eta hogein da, eta ero gainerako osaiekin jarri behar da. Baina ikusiko zuen, honek irekinaldi bat emango du eta loditu egiten da. Berez, mugurditxak eta masustak ez dituzu hemen sartzen. Ez, gero sartuko ditut, hemendik lortzen dugun urrengo egunean, hau da. Bitel, hemen. Hau izango zen. Ikusi oso, eta hemen irekinaldi bat egin du bakarrik, honek irekinaldi bat eman du. Ostras, sustu ondo estasuna. Nola arriskatu nahi zen, bai. Bale, gainak gurot esan osua deuzela, ez da marmeladan testuria. Ez, irekinaldi bat eman du, ez da egon 10 minutu, 15 minutu marmelada bez. Irekinaldi bat, itzaldu, erakutzingo izue, eta gero jarriko du gainerako osaiekin, Oso, no? Hau, eta listo. Perfecto. Orduan, zuk esatu duzu ja, ez dauzela 50 urtetako krisia, baizik eta ospakizuna, ez? Bai, mesedez. Bueno, nik kontzeptu berri batekin nator, baina kontzeptua ez da niria, Bidal Salcedona da, bakitzu familiko mediku hau egoten zala bi basueken, ahalkuak eta ematen, sekzio txiki bat zaukan, eta, eramaten zitxun kontzeptu berrixak, eta bata, postakizuna. Eta zala hori? Da, postasuna eta ospakizunan arteko holan hitz bat. Eta hori da, pentsatzen dut, etxalarren egin jozuena, ez? Postasuna holan lagunekin egotia, da gustore egotia, da hori be ospatzea. Ez? Postakizunan niri bintzat, pia gustatzen gat, baina bauka kontzeptu bat gehiago gustatzen gatena. Pelele. PLL. PLL. No, segun nola esan behar da, PLL. Izan PLL. Eta hori da, akronimo bat, PL eta L-ekin, non nahi da esan postakizuna, hau da, postasuna eta ospakizuna, lasaitxasuna eta lastantasuna. Hala. Hau da, gozu izatia, atxegina izatia jendeakin. Bai. Alde batetik, saiatuko gara postasuna sartzen gure bizitzen. Ez, posik izeten, tanik posik uste dut, ez tala izan behar, lehen zuk etxalarrenekin izan duzuna. Ez da, urrutira joan bier, ez tozu kristoneko ospakizuna inbier, baizik eta dauzen bizitza txikixak apreziatu, familixakin, egon lagunekin, pintxopote baten, nolan, atara, pelikula bat gustatan gatzuna ikusi bikotiakin, nolakon, gauza txikitsuak horrek ematen da depostasun pila bat. Bizitza da, guk uste duguna baino, askoz simplia hori urtekin, kontuatzen da, hor bestaldean batzuk lan esaten dute, eta gaztietan uste zuten arala, ez da, perfektu izan behar dut, ez da, sare sozialetan da. Ez da gutxi hori. Bueno, Patri, parkatu, Zai, jarraitu. Irakinaldi bat eman du, honek, ikuste duzu geratzen da lan pixkat likido, eta gero, oskailuan gogortu egiten da. Oin, hau da emaitza, hau, botako diot hemen gainerako osaiekin, hau da, masustak, gero abiak, eta azukrearekin, eta honek 10 minutuz irakin behar du. Oso ondo. Eta nik uste postasuna gainera oso erlazionatuta dauela beste kontzeptuakin. Ez? Bidal Salcedoek esaten zaren, lasaitasunakin. Nik uste, lasai zauzenean, ez? Nik pozik hau behintzat. Tranquil nau. Eta lasaitxasuna bai, kristoneko garrantzia dauka, ez? Azkenean, momentukua bizi, ez aurreratu etorkizunean etorriko dana, eta, inala urte bat geratu zanakin be, buruai bueltarik ez eman. Patre, momentua bizi. Hori japoniarrek ez daukate teoria hori. A ber, zerbaitek
konponbidea badauka, ez larritu. Eta konponbiderik ez badauka, ez larritu, zezin da ezerrein. Orduan, bueno, aldan egian, segun nolako aliatzen duzun, ez? Baina aldan egian, bueno, lasai, eta aurrera egin, hartu arnaz asako, batzutan gehiago, bestatutan gutxio, eta aurrera egin. Arnaz hartu, batek izaten zauen bezala. Eta azkena da, hori goxotasunakin, lastantasunakin bizitzea, ez? Azkenean, atsegina saiatzea izatea, aldamenean daukatzen jendeakin, nik uste dut horrek definitzen dut zula bebai pila bat, ez? Nola itxe duzun beste pertsonak sentitzia, eta nola itxe dutzen zuri bebai sentitzia, beraz, PLL horrekin, munduaren bukaerara. Munduaren bukaerara, nik uste dut, dala mediku batek emon aldotzun aholkurik onena. Bueno, guk aholkuak alde batera utzita, labekoari falta zaizkio 11 minutu honek. 10 minutuz irakiten egon behar du, gero ostutzen utziko du, eta bueltan etorreko, ez negain pixkat arratuko dut, holan pixkat apaintzeko eta holan, eta bestetik ez dauka honek, dastatzia, baina hortarako egin da egon behar du, eta zuek hor bestaldian, bueno, enbidi pixka pasatzen, zeratik ez, bestela zuek etxean egin zazue. Gure osagaia pres, bizkotxoa hemen, marmelada, haueneko, eta marmelada bat, ostu zaiguna, hemen, eta esan da, hemen lako esnegain pixkat arrotu dut, hautzarekin, besterik ez dut, ez dio gaitu, ez bainilarik, ez zer, Orduan, oraindik txorienen gauzak ekartzeko, bestela izango nuke horratzek aldean. Eta ermoa da, irukitxo bat. Geratzen da holan, geruza kurruskari bat bezala, ez? Gainean, bai, geratzen zaio, eta ez dio buelta mantea. Pixkat, umela da hola. Brownian testura, ez? Hori da. Zikindu inbardu. Hola, jarriko du, hau, aldamen baten. Ona. Eta hau gero, koiara batekin izango zen, pixkat, hiru osagaiak hartzea. Marmela, gainetik bota bernian, baina, beto, jarriko dut, iskina batean, hola, nahi ezai honei gustatzen. Ez dio, astu hartuko. Ni hori izango naz, Hondikan badaukat gauza bat, txokolatia eta fruta holan naztiakin. Ez, Ez naz oso salia? Eta ez nahi, Ez nahi bai. Hala, nahi beti ondo sartzen da. Edo zen gauzakin. Bueno, horrela, gutxi gora bera. Eta, ez dira, gure urte betetzeak, naiz eta hemen digo gorazte, ireiak 14 nire urtea direla, norbaiteko pari bat nahi badu bihaldeu, Miramone pasealekua, 72, txoriene, bihaldi opariak. Niretzako zan, holan... Publizidade, ez, gure ikusetzuletzako. Hau, esan ondoren, hemen daukazue gure ospakizun tarta. Bueno, orduan, suposatzen dut, marmeladen aldea, iturrietan aldera. Ja. Eta esne gaina Patrizia dentzako, holan? Eman, zai, nik biak hartuko itxu. Hala ba, zuk hartu punta. Punta nietzako. Nik lehengo probako bakarrek. Oso goxua. Egia da, ez da bizkotxo errezena mundukoa. Baina, bueno, txorienen bakizue. Lehenengo errezeta luzea da. Ala nola bete behar nuen, orduen nahi takarri nuen bizkotxo bat nun pausu ezberdina zeuden, eta... Eta bai, ondo dau, beti-betikoa ez eitxeko, ez? Ze, zuri gaietak be, zenak egingo zen, txokolatezkoak. Bitxu, nik ekarri otzutenak, desberdinak izango die. Ez tozu botako, zena. Sorpresa, sorpresa! Bale. Oin ikusiko duzu, Eta gaurkoan ospakizun gaietak. Ez di ospakizun gaietak, gaieta normala die, kukiak. Baina txokolatiakin izan biharrian esan dutzuet, aurratu dutzuet, bi osagai eksotiko okiko zitula, edo, behintzat, hainbeste ez ditxigunak erabiltzen, alde batetik misoa. Bai, hori bai izango zen holan ezberdina. Hori da, Japoniatik ekarri nahuen olako pasta fermentatu bat, gero zigorreko beto azaldukotzuna, eta gero kakauete krema, bai, hementxe, ekarriot. Beraz, bi osagai honek emongotzi holan puntu oso berezi bat gure gaietei, gustauko jatzue, eta, errezeta holaxe joango da. Lehenengo gurina panelakin da vainilla azukriakin nahaziko.
Gero kakahuete krema, misoa eta arrautza gehitxu eta nahasi. Irina eta altxagarria bota eta berriz nahasi. Gutxi gora bera, 50 gramoko bolatxuak engo itxugu eta 10 minutuan erre 180 gradutara. Berez, gozogintzan, nahasi eta labera. Tarta batekin izango zana, baina, holan mokadutxo txikitxotan. Beraz, lehengo ingo duguna da, gurina pomada eran, ikuste duzue, biguntxo dauela, bez, gurina, eta nahasiko azukre desberdinekin. Nik vainilla azukria badaukat, vainilla esentzia sartzeko aukeria badaukatzue, eta panela azukria bai. Oso, ondo. Bai. Bueno, galleta sartuko ditugu, gure gaztaroko, eta gaur egungo oraindik, gozari, nik esan dugu, ezagunena. Gozari? Bai. Nik izan merixen da. Gozaltzeko? Zeinek, baina, galletak azkenean badaukatez, nik uste dut, segati daukate horren besteko arrakasta galletak gozaltzeko? Ona dauzelako? Bat, eta ez talako ezerrin behar. Paketia iriki jarri lau bost eta jan. Bueno, ez netan busti... Etxean itxen baituzu bai. Bai, bale. Altza esatela eskua, etxean galletak egiten dituztenak, noizian bain dituztenak, bai, baina gozaltzeko egunerokotasunean egiten dituztenak gutxi batzu dira azkenean, ez? Eta galletak, horrati daukagu, ni tartean, niretzako gozariak zerbait gozoa izan behar du, nahi eta nahi ez. Zer azkenean, hori txikitatik ezagutu dut, eta gero ezagutu ditut olan gozariak nun guakamolea sartu dudan, urdai azpikoa, arrautza naski bat sartu dudan, baina bestela, gozarian, niretxean beti izan dira, zerealak. Nik zerealei beti sartu izan dira gaieta, olako gozo puntua emateko, eta baita olako hormigoi antzeko bat ditu, goiara sartu eta zintzilik geratzen zala. Eta hori, etxe askotan hiltzatu eta geratu zego, eta gainera, zenbat gaieta klasa daude, padre? Pila bat. Ezen, badakizu adimen artifizialari galdetuta, da zenbat atatzen adarretatik juten da, ez dizu erantzuten. Ez dut esaten, 3.500. Ez dizu esaten zenbat dauden, hartu eta galdetzen dizu eta, ez da oso galdera erraza, kontutan izan da zenbat kultura zenbat... Igual ez da zenbatuta. Hemen gure herrietako dendetan, supermerkatu bateko pasilloa, zenbat pasillo ezberdin daude, ze gaietan mundua oso zabala da. Bai, badauz. Forma, osagai... Betegarrizak, bai edo ez. Daneterik dago, ez? Pila bat daude. Pila badauz. Bat artean batzuk, hauek bezala, osasuntxua direla. Eta, hemen, zuk aipatu duzu misoa, ez? Misoa badakizue, hartzitu iten dan, hor Japonian dela hiltzen dute, hau arrozana, gero zekalena, hartzidura ezberdina daude, eta osasuntxua da, baina gure osagai errezeta hontan ez liguke zer emango. Zegatik, labean sartuko dugulako, temperatura emango diolako, eta barruan dauzkan, gure onurak ematen dizkiduten, somorrotxo guzti horiek hilingo ditugulako. Bai, gauzia dela, fermentatutako janari bat da, berez, bizirik dauena, eta ez ere emango, ez zaporia emango, esku? Ez dozku emango, hori, propietaterik edo, azukriak emote oskuna, zaporea purtxo bat, eta... Hori, miso sopa da oso famatua. Bai. Eta miso sopa, hori da. Jendeak egiten du hartu, eta irakiten uzten du. Miso sopa imar dana. Sopa ina honean, azkenean, hartu eta misoa gehitu, nahasi, eta orduan bai emango lizki dute onurak. Eta ala ere, utzi pixka temperatura geizten, sopare. Bale, hemen txea gehitxuko ditut osagai ezeak lehengo. Bai, horrek nahi da esan, lehengo, gurina eta azukria hor nahasi ditugu ore bat eitxeko, hemen txea misoa, gero, kakahuete krema eta arrautza. Honekin goitzu, saiatuko naz honekin itxen, eta... Oso ondo. Eta gero, osagai lehorrak. Bikain. Beraz, hemen txe, eta beti esatu dutzu dugu. Gatza purtxo bat, bai. Zapuri altzatzeko. Naiz eta errezeta hontan, misoak eta batzuk kakahuete krema izate dute gatzi ikutu bat, hortan, baina beti laguntzen du. Niko egin galdetegi bat, lehen kromoak aipatu ditugun hortan da, niko egin goizut, gaieta klasikoen, ero gaieten galdetegi bat, hau erzautzen dituzu. Vale. Badatzu, klasikoak dira borobilak, karratuak, bazetatu zuloakin izaten, hau da klase bat,
tortzen dira, gero azukre atal handiak izaten dituzte gainetik, eta beraien kaxa erabiltzen da, gero josturratzak eta josteko gauzak, kanikak, Bakit. Ero kromoa gordetzeko. Gaieta daniarrak, honek ez? Lata urdineko kaxa edo. Gurinezkoak izango zienak. Daniarrak, ez? Danimarkakoak. Nik gurinezkoa ditu izan dietorre beti, baina bai. Oso ondo, 10 pustarri, lehen galdera armatu dute. Bigarrena, borobilak txokolatea erdian dutela eta plost sanguiz batean joaten direnak eta ni bezalako zerbait direna. Printzipeak. Hor pista, kara, azkenengoa... Pista zuria izan da. Azkenengoa hori izan da, pista errezen hori. Gero, herriko festetan, gaupasa egin da, txokolatetan bustita, batek baino gehiagok hartu dituenak goizaldeko 7:00. Tik-tak, galleta. Hola, luxamonakin. Baina, galleta familikoa. Txurruak. Tiramisu itoko erabilia da. Soletiak. Bizkotxoak, horiek ere, klasiko handien artean. Hori galletan artean sartzen da? Nietzako, bai, pasillo berdinean daude, bintzat. Pasillo berdinean egoten dira, eta gaur egun, daude 1000 formatakoak, gatez ere, ikusgarria da, ni inoiz jute manaiz erosketak egiten, supermerkatu batetara, umeekin, eta usten badiezue, esan, jarri karroan nahi duzuena. Egia da, zaila dela asuntua, koloretsuak, danak oparien bat, ez dakit zer. Hortan zela nintzen da, zigur, umientzako zuk, ez duzunean nahi, bakarrik joaten zara erosketak itxera edo umiai esetzezan etengabe, edo zela iten da? Ez, erosketak nik hartzen ditut. Ez dago aukerarik. Aukera da, ume barik kuetia. Esaten dut, ez, badakite. Bateo bat, gaina, lur da hortan niko... Itza... Biurria. Hortan da. Jartzen duen handa biolen, aita mese, eta nori kasiozuko lan jartzen da, mese. Esrek pelikulako katuan. Begiena da katuana berdina. Bateon baten hola eskatu aita hau, da... Ez. Eta ez dute holan gehiago, ez dira gehiago sartzen horten. Orduan, aldea hortatik, etxean niko klasikoa dira, galleta mota bat gustatzen zaie, eta horiek jate jo, baina ni banaiz aldatzeko anoizia mehin, bateon bat beti ezberdina sartu, eta funtzionatzen duen. Hala ere, gozarietan etxean, saiatzen gara, arrautzan askia sartzen, ogia, urdaiazpikoa, pixkat aldatzen, ze egia esan, azukrea desente hartzen dute, egunerokotasunean, eta biako saritik hasita horrean, azukrea. Nik egia, ez daukatela gaieta jateko lan oitxurarik jate ditxutanean etxekuak izaten diela, eta holaxe. Eta trukon bat, gaietak hainbestein ditudan ontan, eskuak bustitzia, urakin edo olixo aputxo batekin, eta, lehen esatzut, 50 gramokoak ez gara hor pixatzen ibili bihar, baina... Hauek ero zer, zapaldingo dira... Aputxoa zapaltzen die, orduan eta azten die bai, gogoratu altxagarrixa eta bota dotzagula. Beraz, ingoitxu beratzi, 3 bider 3ko geixau sartu aldogu. Eta, imaginau, zuek zariela horan, lan bata bestian, pegoa sartzekoak, ingo jatzue gaieta erraldoi bat. Ez da txarra be, Eta gero lan aldozue zatitxu. Baina, nahi badozue gaieta, betikoak, holan bakotzan dako bana da aldienak ondo esatitxu, utzi lekua, bat eta bestien artean. Eta forma nahi badiezu eman, egiten duzunean ore hau, hartu oskailuan sartu, utzi 2 ordu oskailuan, gero 2 paperen artean ondo lusatuko, zego hortingo hau ezin da lusatzeko kristo bat ingo zenuten, utzi oskailuan, pare bat ordu, gero lusatu eta hain alduzu perfektu nahi izan ezkero borobilak hartu da. Horako pasta mosgaile batekin izarran itxura eman, nahi duzuena hori aukera badaukazu, hartu, baina itxoin beharko denuke hori oskailuan sartu, eta honek gorputza hartzeko, azkenean gurin pila bat dauka eta oin ezingo genuke hori. Hori da, nik uste dut, hementxe, emongoskula, 18 gaietan dako edo, hau da, hau 2 aldiz eitzeko. Beraz, eta 10 minutu bakarrik izaten die laban, beraz, aldozue, imagina, ordu erdin, holako 3 tanda egin. Osondo. Momentuz, lehengoa labera joango da, nik eskuak garbitza ditxu danean, eta 10 minutu 180 gradura aukitza ditxu gunean, igual apurtxo bat bai, ostuta dauzenian ekarriko ditugu. Bai. Ze gaieta bai komeni dira, apurtxo bat pausatzen, gero, hobeto jateko. Beraz, egitxuan gatoz, gaietekin.
honek guai egoten die gozogile batzuk, aukitzen daue, horako koiara bat, isoskisak zerbitzatzeko izaten den bezala, eta hortan bai itxi uste, tamainoak, karo, perfektuak. Zezuk ikuste zu hau, eta gero hau, eta badaude ezberdintasuna. Baina horrela argi dago etxeko direla. Hori da, hori atzuko ona. Eskola batzuetan, txikiei, batzuetan astean tokatzen zaie egun batean gaietak eramatea, orduan, hor jakingo dute etxekoa direla. Eta aukeran, hobea. Eta hau, nik uste dut holan, esne edalontzi batekin. Ala ere, honek, berezia, hauek bat direnik, hauek ez daite esneakin hartuko dituzke. Ni esneakin naiz, Maria, honek klasikoak, honek bereziak beraie bakarri gustatzen zizkite dastatzea. Ikusiko ditugu, bakarrik ia gustatzen jatzun, ebentxe miso eta kakahuete gaietak. Habe dastan dugu jo, ez? Bale. Hala. Bizu usaina badaukate. Bauki, holan puntu gazi bat. Bauki puntu gazia, Oso ona. Oso goxua. Eta ez pentsada nik holan, super ezberdina atarako da, ez. Galleta. Baina oso goxua, benetan. Nik uste atolan, ondo hasi dugula denboraldixa. Ez dakit, bakitzu hemendik gora inbi dugula, saia izango da hobetzia, Ospakizun tarta, gaietak. Beti dago, bai. Bueno, bixarko behintzat saiatuko gara hobetzen. Beraz, etorri gurekin, bixar martitzena, ekarriko ditugula, bierrez da oso goxo. Ondo izan da bierde. Agur!